atzalde hon. Berdin. Zer mouz? Ondo. Ondo, ni Mikel zu. Ni bide ondo. Bide ondo urte askotako. Eta atzekua? Gorri. Gorri, urte askotako. Txiki, aiba, dios, bale, pakin. Ez tekiren laguna. Ez, momentuz bintzarezkea, zautzen da. Bueno, ni aduna zautzen, abil pixkat eta onaino, jatu nahi zibiltzen. Bueno, bai. Nuna hon? Auzo politenetakoan. Auzo politenetakoan. Lardi auzoa. Lardi auzoa. Adunakoa? Bai. Aduna hemen dizen batea, da gutxi gora bera? Ba, kilometro erdi bat. Kilometro erdi batea. Hemen zenbat biztan lezate? Amaos bat. Amaos bat. Bai. Danetik dakazu, hemen ez da? Bai. Zuen, hemen txek frontoi txiki jere bakazu, Bai, pelotari falta. Oso polita. Ba, oso polita da, bai. Joe, eta adunakoakin ondo konpontzen zate? Piskat inbidi piskadak, adunakoak. Inbidi piskat? Hau zeatu, idongo? Terreno honak, toki polita, nazional bat agertu trenare bai. Bai, ondo komunikatuta behintzat. Oso ondo. Eta gero esaten dio bizke bat auzokoak eta gela traste xamarrak. Aurreko generazioak bai. Bai, Oangoako bizkatetan, urrungukoak datoztinak... Traste xamarrak? Bai. Hau zeatik? Saga bezala izango. Saga izango, kasta, bai. Eta guin zen martxa, bidondo? Bueno, hauza betoki eman behar gehiago, porque horrekin ez gehiago, nahi alde geman. Bai, emango nik. Azpare, ondo lotu. Bai, hemen xe... Ialditik goltzea egin hauntza ez. Ibazpare horretik jarri, porque iatzeti baiz igual este fiatzen. Bueno, orduan horretik jarriko naiz. Bueno, guazen, gorri, jak, jepa, guazen. Pagatik enguzkoa, jepa. Bazabetan pita bakak, Piskat, gutxine zapata zekinak. Bai, goidek. Guazen, gorri. Makila, bat azaik. Artzei honak, makila, bilibardik. Bai, hala esateko, bai. Jepa. Hane baki noa junez da. Gorri, lasai. Gorri, guazen. Turbua sartu, no? 4x4. Bai. Lasai, txiki, lasai. Dominatze alde. Bai. Ez zeik tokitza dut. Hau dut, abentura, hau. Txai, lasai. Gorri. Hau da, tentsiku, hau. Pas, gorri. Gorri. Ahí va. Listo. Susto, mandi, tremende alde indunian. Señor de Boin, esan... Lotu? Ba ez da behintzat. Susto irezizateko, Hau zen. Bira zei da noan egon. Ezi, naka espaldi. Pixa jene. Irizarra hau, terrenu hau, lardi hau da. Garai batean gure aitonana. Bai, Bai. Zuen terrenotan daude guain, hemengo enpresai potentenak, ez da? Baina, bueno, industria hala funtzionatzen du. Bai, alaxe da. Terreno benak, industriatzako. Trenea. Lasai, gorri. No, paraje harra da kamione, Hauntzak gorrik egoteko, Bai. Lasai. Animalekin ez zagoituta eta... Gutxi. Bi hankekuakin, batzutan baino. Bueno, bai. Lanak egukotu eskuta. Bai, bueno. Hauntza lotu jo. Bai, alaxea, bai. Guara txitxo ongo ekan. Abentura txikila izan duta. Bueno, hau nire aman etxea dek. Hau aldazu aman etxea. Bai. Oño. Bide ondo. Zuri bide ondo gonen gati ditzen dizute. Bai, ne aitak izena jarri ziolako. Bale. Bide ondo eta orko ondoko etxe bizar da? Hoi, gare batean taberna. Oan asadoria. Oan asadoria. Variedad de carnes. Hoidek, zorabiletik anadun aldea aurreneko basarria. Gero gure etxea, eta gero amundo basarria. Eta horro handela gutxi arte handia okupa batzuk. Okupaken aldia. Urrin jundia. Da, ni ondo ematen nintzen, 3 neska gazte handia. Eta politikak, eta simpatikak. Hola, segardu. Eta adunan inbidila. Ni behakin ondo ematen nintzalako. Claro. Ja, bueno, inbidila dakizu. Bai. Bizile unakin ondo ematia beti. Oida. Biondo, gauza bat, emitxe atzian, hola, trafiko pila ikusten nahi nahiz, jendia. Errepidea. Nio hau ez da edozin errepide, Ze errepide da?
Santiago bideko zara. Bai, Santiago bidea da. Jende asko pasatzen da. Bai, esan dezakegu beraz, Santiago bidea adunatik pasatzen dala. Bueno, txon, larditik. Lardiko. Aurrena lardi pasabiardik, aduna sartu. Bestela ezin da sartu. Oso ondo sana, bai jauna. Kamillo, Santiago bidekoa hoen dela, eta 8 urte. Txirrindakin inda nago. Txirrindakin? Oso ondo pasagin. Gertatzen dela da, gaubetan da nahiko parranda itegin. Bai, amigo. Eta gio ibiltzeko da? Hormonea ondo. Bai, parranda egin ziklistak eta parranda egin. Gauero musen txapelketa izategin. Kiston piki izategin. Eta patxaranean da puru barre. Eta gaur hormonea txirrinda berriz. Musak eta puruk eta bukatu nien. Bai, jun behar begin Amerikita inoan efun ginoan. Motxa bezala gatu zeiak. Hainbeste Camino Santiago eta bizikleta eta hauntzak gora eta bera eta egarri pixka esatu zeita, hemen. Eta adunan sagardoan beharra zeok, eh? Hombre. Sei antxe, eta ontxe karriko ni sagardoa. Esan lakoa, biondo, bai. Txakurrekin argi biliak, kosiko lengo eta. Bueno, kategoria. Venga, hoize. Bueno, aduna etorretzakoan bakizue, sagardua. Bildurripe. Bueno, bidondo, eskarek aso dangatik, plazar bat. Zukin ezautzia lardi eta inguru guztik, dazkasun kontu guztikin, beste bi programako, bakau. Eta lanare bat zekak. Lanare bai, sin falta, Bai. Hauntzare antzakat, bigilatzen, Gorri! Bueno, gora bideondo eta gora lardi. Eskarek. Eta gora aduna, bai jauna. Oidek, gora aduna. Bai. Bueno, bideondo, kalun, sos. Zuri eskare zautuen lardi auzoa, Republika Independente lardi. Bueno, gauza bat, ni 7 urtean tokatu zeiti biltzia animali askokin. Astuak, behiak, zezenak, rottweilerrak, dobermanak, pitbullak, baina peligrosona bideondoko hauntza. Mekauen sos, hortxe ikusiko nahiko nituzkenik, Cesar Millan, encantador de perros eta Jago Barrekondo. Goin, hauntzak be bidea bazekin, goin ulertzen denik sentidu enundatorren bide gorriana. Gorri hauntzaren bidea. Hoi da, alde intzunian ez dakizi joan, Santillo bidea itea, atxaldeko turnu eitea irizarrea. Eskarrik asko. Bueno, bideo ondo kontatu dugu pixkat, Santillo bidea intzula eta earki pasazula, eta nik uste hemendik aurrea Santillo bideai beste sentidu bat aurkituko zaiola. Oin arte danok ezautze dugu Santillo bideoko seinaliek zein dian. Adibidez hau ez da? Hemendik aurrea Santillo bidea ezaututa, ezautuko dugu Santillo bide ondoa eta hause izango da marka.